15ean behin, hil eta biziko musika pilulak Patxi Lurrarekin. Gaurkoa, laugarren elkarrizketa izango da. Naiara Giriano, Miren Ezenarro eta Etor Larrañaga mikrofono hauetatik igaro ostian. Gaur Argina Ibarguren dugu gurekin. Bere garar bat Aretxabaletan. Ibilbide politxa osatzen zabiltza. Eta bagoaz partekatzen hil eta biziko istorioak. Korrikaren lekukua be partekatu genuen aurreko edizinuan, Ubera alderan. Atzaldeon Argi. Arratzaldeon Iñaki. Lau hil eta biziko abesti ekarri dizkuzu. Eta pintsatuko dugu lehengoa. Zein da? Proposamena izoztasunean podcast ontara etortzeko, nik bete izategan nire izonai momentu enten oso suerte handiko pertsonia naizela, zorionez, nire familixean ez da inor falta. Lan pilariak dien hortako pertsonat ez da inor ez falta, haitxatama bengo osasunez ondo dare, nire senarra, nire aiztia, nire gomiak eta orduan, eriotzan aberbaitzen dutenean, igual askotan kanpotik bezala ikusten duten eriotza bada ez, eta bizi izan duten eriotza bat. Orduan, kantuen artean, bai ekarri du kantu bat, eriotzakin lotzen dutena, gero ingu berba kantoren inguruan, baina gero bai, pentsa honean igual, interesanti izango zela, beste min batzun inguruan bebe horra itxiaz bakarrik eriotzana ez, eta beste min txiki horren piztiazuk eman zuztasun, zure txarla batera jo nintzen egun baten Aretxabaletan azkenekoan zan zinuan, eriotzara heldu horretik, pertsona batek bere dolu txiki horrek bizibia ditxula, ez? Ez dala bakarrek eriotza, ez? Autonomi hori galtzen degenean, eta horren mazoztasun idiatxua, igual, beste min batzuna berbaitzeko, ez? Eta hortik lotu ditut beste hiru kantuak. Lehengoa, ekarri dozu, niretzako izan da sorpresa politxaz, ez da oikua, igual, ekartzia olako abeslari bat, beste garai batekoa? Bai, segurenik nire ekintako jende asko, eta meretzi urte dauzkate, ez naiz gazte-gaztiaz, baina seguru ez tebela entzun abeslari xabez, eta kantua seguru gutxi hau ez. Baina nik kantu lotzen dut nire txikitako sasoi hartan ez. Zu badakizu ni baserrikoa naizela. Baserrixan hasi nintzen, bizi nintzen urte askoan, gero ialdutasunean kalera bajau nintzen, baina baserrixan edo baserri munduan edo nire etxian mintzat asko entzuten zan irrati bada arrati-erratia. Baina uste dut baiara hontan asko entzuten den gauza bada. Eta arrati-erratiak, ondikan imaginatzen eukiko da bela, azte burutan, nire amak esaten dutzen bezala, diskoak egoten dira, diskoak botatzen dituzte. Eta asteren, zapatuta domenketan atzaldetan egotezan, iruretatik bostetarako tarte hortan, jendiak eskatzen zituen eta kantua jartzen zeben. Eta doka rekorda txikitan, nire iztietani, sukalde zahar arbeko zuakin egotezan, eta mai gainean, neguan, batez bizatezan ez, margotzen edo, eta kantuak egotezien jarrita, eta haitxasi estan eta maitxeko lanak itxenan egotezan. Eta beti kantu bat entzuten zeganean, beti zela triste jartezan, eta kantori izan Luis Mariano abestixa hau, deitzen dana ezin ahaztu. Eta beti lotzen dut, neraman tristurarena, berak disimulatzen zeban tristurarena, eta urtietara, jakin dutena ez, kantu horrek zesan nahi zeban, eta nera maizela afektatzen zotzen ez, beraman galera nahi txenda belako erba kantu horrek, horrekin lotzen dut kantu hori. Betxo, politxa. Goizetik arratzera, zuzaitut gogoa, zuri begira beti, naiz egonik lotan, Euskal Herriko mendi, itxaso bazterra, politxak izan arren, zu ederragoa. Bade bihotzea, maite minugarri, zugandik ezin banaiz, urrutian bizi. Atozen emaite, atoz bainerekin, nigarra begietan, zu ezin ikusi. Goizetik arratzera, zuzaitut gogoa, zuri begira beti,
naiz egonik lotan Euskal Herriko mendi itxaso bazterra politxak izan arren zu ederragoa bade bihotzean maite minugari zugandik ezin banaz urrutian bizi atoz ene maite atoz bai nerekin garra begietan zu ezin ikusi agur aman nerea ez zaitu ezaztu agur aman nerea agur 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 Bueno, horre bietzan zati badakazu, Bai, ez, bukaerako esaldi hori, ez, agur nire maitea, ama maitea, ez etxuta astu, bai, eta kantu entzuten duden bakoitzean, eta nire estia bebai, biso iguala pasatzen jau, oso gutxitan entzuten da gaur egunean kantua, baina entzun izan daunean, beti etortzen jau momentu hori, ez txikitako momentu hori. Ba, bigarrenakin egingo dugu denboran aurrera, hamarkada batzuk, eta nolabait, igual baserritik kalerako salto hori egingo dugu, ez da? Bai, gainera, Kensazpi taldeko kantu bat aukeratut, eta Kensazpi izan zen nire bizitzako lehenengo kontzertua. Etxo. Jam sarrian ezagutzen zenuen, jam, aretua bergaran. Zena zegon. Eza, ezinen heldu Entzun da horra? bai, baina sarritzen. Baina Jam aretua oso mitikoa zen bergaran. Bai. Eta nire lehenengo kontzertu izan zen Kensazpi. Eukiko nitxoan, begoa lamasei bat urte dolan. Eta zela dan edade hortan ez, ni neuzkan buruan sartuta Kensazpiko letra danak buruz. Kantuan, gixen kantuan atzetik, baina ulertu gabe kantuak. Ez? Igual gaztasunak ekartzen dago zorra diaz. Eta heldutasunakin, Kensazpin kantu bat itzen dela bihotz. Eta letria, azte zanean konstiente letra horrez esaten daben, kantu horrek itzen da berba, zela helduara beltzen ganean, ez? Txikitako ilusio horrek galtzen goia zen, ez? Nik askotan nire alabekin biela bat txiki dauzkatez, Helen eta Ariet, dauke 6 eta 5 urte, eta erekin konversazioa daukatenean, zelako gauzak esaten dozten futuran zago zein bia deben, zube txikixako ikitxozula etxian, zelako ilusioaz izan bia naiz, astronaut, osea, eta gero bidian, bizitzea hola dalako, ez, eta bere trabajartzen ditxulako eta ilusio horrek galtzen doiazte. Eta kantu hau da, horrena ez, zela goiaz bidean galtzen ilusio horredanak, ez? Zela bizitza jartzen dozku batzutan, situazio batzutan, non, ilusio horrek galtzen ditxugun, eta penia da, ez da? Igual bihotzaren partez burua sartzen dugulako, ez? Seguruenik. Seguruenik, ez? Burua ikaso gehiago azten ganean itxen bihotzai baina, ez? Eta pena bada, baina hola da. Esaidazu bihotz, zein isiltasun aitorrez zinetan, aztu nuen bihotz, naizena oroitarazten zidana. Esaidazu behingoz, izan dituen erantzunak inoiz, gidan azazu, bihotz, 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 itzegidazu berriz, izan nintzen umeaz, amesten zuenari, beldurrik etzionaz, maitatua besteri, izan nahi ez zuenaz, itze
saltzean naizenaz bizitza gupida gabe honetan zarerik ez dago errutinetan babesten naiz baina izuturik nago isolatzen naiz nire baitan itoz gidan nazazu bihotz, bihotz, bihotz itzegidazu berriz izan nintzen ubeaz amesten zuenari beldurrik ez zionaz maitatua besteri izan nahi ez zuenaz itzegidazu orain argiak itzaltzean naizena bihotz, bihotz, bihotz Gaur arratsalde honetako paseo hau hasi gara egiten Irunen, Gernikan jarraitzu dugu, eta Debagoienera gatoz, bueltan. Bai, ara maixora, ez da? Bai, hirugarren kantua ekarri dut Idoiana. Kantu arderaz da, viejo refranero deitzen da. Eta kantua gehiago lotu dut pixkat melankolia batekin edo zela hain denbora gutxi izan bizitzea zenbat alatu jaun. Bueno, orokorrian, ez? Igual interneta agertu zanetik nik uste dut alako suerte handixa auki ginun infantzia hori eukitziakin, ez? Gaztaro bat lasaixa pasau izan ginuan, ez? Inungo influentzia negatibo, toksiko horregabe. Eta oin, hainbeste aldatu da. Osea, oin dala 30 urte, nik bizi izan eban infantzia eta nire umiak biziko debena ez dauka zer ikusirik, ez? Eta horrek ematen duzta pena bat, ez da horrela buelta behar. Bai. Euki ginun pasado hori, ez? Edo eta bildurra ematen duzta, batez behume txikisa dauzkaunien eta zela aldatzen dan. Igual, nik batez be igual imaginazioa, ez? Osea, Baitxa. lehenago zelan egiten gendu negan eta telefono berrik eta hainbeste, ez? Akoratzea, azkeneko alez junta guinean telefono aztu jatzula. Bai, hain zuzen, Eta nola urduritzen garen. Bai, eta zela funtzionatu zenun igual, adostutako orduetan agertu, eta ez dan pasatzen ez, baina jada, zehose falta jatzunen sentsazio desagradable hori, ja, ez da lehenaoko, eta urte oso gutxi pasau dira. Igual, 70, 80 garreko hamarkadako gaztiok gutxi gora bera, bueno, antzera izan ginen, baina 2000-tik ona, ezkedan hainbeste aldatu da.
Eta justo kantonen titulua be bai, viejo refranero horrek ekarri dozta burura be bai, Euskal Esara Zarrak, ez? Ni akordatzen naiz Esara Zarrekin egako titulu ataratzera goen nintzenian 18 urtekin. Galdera asko izate zen, lehengo atari froga hote zen, test galderak, eta asko ziren Esara Zarrak. Neri ze errazetzen jaten Esara Zar horrek ulertzia, eta jendia igual otxutaz dagoen Euskal Esara Zar horrek ikusteko zema kostatzen jakon, eta hori begaltzen gabiz inaki. Ez da, Esara Zar horre begaltzen gabiz. Nerumi izate jatenian batutan zehozea, ze da hori? Eta gainera oso hitz gutxikin zenbat transmititzen den, eh? Zenbat. Ez da horlako rollo bat bota behar, Bai, tio. eta hori da mendetako jakinduria. Bai, ikusi, zelako esara, urretiko intxaurrak amalauk erturatuta lau. Zela sei hitzekin hainbeste esan lehiken. Euskal Gaur Esara egun Zarrak. bota behar dugu kristalako. Bai. Berbaitxeko modua belatu du, bai, ez? Leheno Euskara jatorrien asko itzen ginoen berba hitz anglosajoiak pila bat sartzen ditu, guardaraka da pila bat. Osa, eski gare galtzen hainbeste, ezta? Ay, no llores, porque cantando se alegran cielito lindo los corazones. Vuelvo a recordar una historia en blanco y negro, las palabras de un viejo refrán. Vuelvo a encontrar tu memoria escondida, esos ojos de cristal. Vuelvo a imaginar el baile en la plaza llenos de felicidad. Vuelvo a celebrar, cobarde quien no canta, gritaban los valientes caminando al carbón a trabajar. Los días en la sierra, la vida al azar, cantar y cantar, cantar para no olvidar que cantando salgan los corazones, cantar a la vida y cantar y cantar y cantar, cantar para no olvidar que cantando salgan los corazones, cantar a la vida, cantar en la vida, cantar por la vida, cantar. Vuelvo a recordar, vuelvo a escuchar. Refranero sin dinero, afortunado en lo que quiero, ser feliz sin cesar. Todo el campo está florido, cantemos esto juntos, amemos que la vida ya se va. Cantemos esto juntos, amemos que la vida es de verdad. Y cantar y cantar, cantar para no olvidar que cantando salgan los corazones, cantar a la vida y cantar y cantar y cantar, cantar para no olvidar que cantando salgan los corazones, cantar a la vida y la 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 cantar a la vida, cantar en la vida, cantar por la vida, cantar. Vuelvo a recordar los días en la sierra, en la vida que se va.
Bueno, kantatzen baldin badugu bizirik gaudelako seinale, nolabait, eta asko gustatu zait. Tarte hori, Idoiana izan zen podcast honetako bigarren abestia, bigarren saioa, eta gaurkoa da 21. Zurekin egiten ari garen paseo honetan. Eta bueno, urrengo pausua, urrengo urratsa izango da, egingo dugu kostaldera, ezta? Hondarribira. Bai, Sorotan Bele. Egia esan Sorotan Bele taldia izan zen super ezaguna momentu batean Euskal Herrian. Neri oso txiki izan nintzela tokau jaten, eta daukaten, rekuerdo bakarra Sorotan Bele da, Nafarroa oinez batian, gune batian, Sorotan Belek Josebala, ze orduan zan, modu bakarra, hola musika igual zuzenien entzutekoa, ez, txikisa ginean, eta daukat horri, ez, eta ostras, moitxun behagaz, edauko Sorotan Belen kontzertu hasta kize areatan, ez, Nafarroa oinez batian, enez akordatzen ze urte zan, Eta non izan zen? Enez akordatzen, baina Nafarroa egualdeko, esan oso bat, uteren gurukoa, lehen zango zan akordatzen eskotxean bastan denbora ginela ara heltzeko. Eta Sorotan Belek, bueno, kantu geixena gustatzen jate, baina batez aukeratutena da Amaren besoetan, ze leku baten seguro edo ondo sentitzu izan banaiz eta izango naizen futuroan da nire aman besuetan, ez? Baina lotzen dut geixau ongi sentitze horrekin, kasu baten izango da Amaren besuetan, beste baten aitaren besuetan, bestatutan izango da leku bat, bestatutan izango da usain bat, edo izango da zapore bat edo rekuerdo bat, ez? Etxia, ez? Etxia, bai, etxeko usaina batutan, ez? Nire etxia, bizena izan etxiak eta nire gurasoen etxeak baserrixak ez dauka usain iguala. Nire eztian etxeak ez dauka usaina, eta ni baserri heltzen ezenean, gure etxean baserrixan beti dago sua piztuta, ez? Baserrixak azkenean pareta potolua dauzketa hotzetzen da barruan. Eta egur erre usain hori, txapiak soldatzen daren usaintxo hori, ez? Orduan, Amaren besoetan kantu aukeratu dut ondo sentitze horren barruan, ez? Bakoitzak bilatzen daben lekutxo edo egoera horrekin, eta zenbat jende dagon hori ez daukana, Iñaki. Zoritxarrez. Bai, ondo sentitze hori bilatzen ez daben leku hori, ez? Eta alderantziz, igual, abestia posible dutzegu dedikatu zure alabatxoei. Baitxa. Zekatea Baitxa. jarraitzen dau. Bai, Eta ziurrazki hori egongo dira sentitzen zurekin. bai, ez? Konturatzen badi bazara. Bai, ni betez dut, kabetan esaten doztenia bat, ama, batzutan azaratu itxene, ze biozue? Baina gero esaten dut, ostras, gabian bakarredarenian edo bildurra daukenian edo zauze partzakakoenian, amatxo esaten dabe. Gero 16 urtekin ez da esango, Ni fase horretan nago, eta esaten dutzu. Fase hori begorra izango da, Ondikan urruti daukate, Ez, baina baina. maitasuna jarraitzen dago, Beste modu baten. Ja, beste modu baten Beste ez da, modu baten. ematen duena gero beste modu batera jasoko, ez? Baina bai, eta hori kantonek gora da zioz da, zelako suertia daukatean gauza askotan. Benetan. Bai, eta konturatzen ez horrena askotan, batzutan berandu danean, ez berandu jaz nagolako, baina, bueno, zuketanik eriotzak initzen du lan, ez? Askotan oso gertu tokatza jau, pazienten gatiko, familiaran batiko, dana datik, eta nire inguruan paziente matiltza jatenian, eta, bueno, beragi, bueno, esku eman dagoen esenen azkeneko astietan edo hilabetietan, hile eta gero esatut, ostras, bera jundatan ni hemen hau, eta gisa da lagatzen doztarra resaka emozional bat Iñaki, egoten izela egunetan, bueltak ematen, ze suerte daukaten, segatxik ez dut itxen, ez dakizer pendiente daukatena. Eta batzutan gero pene hartu da zentu duten, olako zoze pasabia da konturatzeko, ez? Ze suertekuagan edo ze... Bai, doluak Bai. dira, eta hori Bai. ikustut politxa dela, jendeak entzuteko baita ere, guk pasatzen ditugula dolu horiek Baitxa, eurengatik, ez? bai. Beste modu batera, ez? Ze, nola esan dut lehen, eskaten inor falta gertukua, igual izan dut min bizi horrena berbain, baina empatizatzeko gaitasuna daukogun jendiak, beste modu batera bizi dugu, ez? Eriotza bat, ez? Galera bat. Eta bai, ni belanian asko sartzen nahi zu bezala, pazientien familia eta mundu hortan, eta gero gaizki pasatzen du nire bai. Bueno, beste alde batetik hori naturala da, hori autentikoa da, eta hori persibitzen da. Bai, Noiz egiten den lana modu baten, edo beste baten, ez? Eta azkenean klabea da, esan dozuna, empatia eta bihotza. Bai. Eta hori falta ez da dila. ez. Eta hori da, suerte ondisa daukula bai, eriotza bizi izaten laguntzen dozkun jende horrekin, ez? Ni beti esatot, ematen dutena baino askoz gehiago jasotzen dut lanian. Bai. Irakasten liburutan, baina gehiago ikasten dugu, ez? Bai. Asko oso lan politxa dauko Iñaki. Benetan. Batzutan gogorra, Gogorra, baina Zaila niretzako deskonektatzia batzutan, baina... politxena. Bai. Niretzako politxena. Bai.
Ez neban jakingo, medikoaz ba nintzen izango, gaur egunean galdetuko bazuztasun, medikoaz ba izango, ze izango zeinen, ez dakit. Ez dakit. Igual nire gizonak ez datutzu, jo, igual ikasiko nean ez dakit, baina nik ezingunean beste ezer izan. Zure alabak orain dabiltza, ez? Eta ez imaginazio horietan, eta gero zer izango diran, ez? Eta aber iritsiko diran puntu honetara, ez? Esatera, nago lekurik oberenean. Bai, nago maite mindutan nire lanakin, lanak ematen dostana, ni beti posik lanera. Ez da izan noretzako inoiz, gaur lanera, inoiz, beti posik lanera. Bueno, pues Pozik, hau bai. entzun dadila, ez? Bai. Entzun dadila. Apologia egitea gure... Eta bueno, lanakin lotuta, hemen mikrofonon horrien eskerrak ematea nahi dutut, ze zupe asko laguntzen doztazu, situazio komplikauetan ditzu izan dututenian laguntza eskateko zure atia beti irikita da oinaki, eta hori benetan eskartzen dutut, zen eretzako beti za pieza fundamentala ospitaleko asistentzia maila hortan, eta bueno, personalmente beti lagundu doztazulako. Así que eskerrik asko Bueno, oinaki. pues jarraitzea, tandema, eh? Bai, Eskertzuri. eskerrik asko oinaki. Oinez zelai berdean, itxaso bazterrean, gailurrak ditut maite, ta kresa luzaina. Itxas bazterreko urgazi guztietan, garbitzen dut arima, ametxez betea. Euskal Herri osoko mendi guztietan etxean aurkitzen naiz, amaren beso